Grabatzen ari, bai. Momentu bat Botzut. Hemen dago gauz, Bueno, arrastion eta eskerrik asko da hori etortzearen, gu ez gauze oitu eta enbeste jentu egiten leheno egunean, baina, bueno, posten gara dana dela. Eta beste barik gaurko lehenoan tardatzen diren gauzak azaziko gara. Eta lehenko puntua, arteko aktaren onartzea da. Eta egitzerzateko egozuen, bestela onartzera egongo gara beste barik. Bigarrena, alkatetza dekretuak, hori ikusi ditugu zedean, hor zeu galdera ematen badago puntura bategaz. Hirugarren puntua zen behin-behineko onarpenaren Gatikako herri antolamendu plana orokorra. Ingurumen eragin estrategikoa eta bere agiriak horreri dagokio. Planteamentu da hau kentzea, udal gobernuak pentsa dugu hainbeste alarma, giza alarma sortu danez, atzeratuko dugu. Por ahora, ze badagoz kezkako, txarto egita dagozela gauzak eta bat beste, eta bueno, hobeto egiteko posibilidade badago, aunque udal gobernuen aldetik, uste dut dagoen moduan asuntua eta hainbeste tirabirak dagozen honen inguruan, aklaratzeko honena herri kontsulta bat egitea izango dituekila, zuzenean, referendum bat. Eta hori izango litzake garbiena honeri aurrera bota den dugu edo bertan bera itxiten dugu. Gu prez gauz edozin kasutan lantzeko herri mailan egin aldana. Beti bere, kontutan okite, gure Bizkaiko diputazioak azkeneko hitzaleko eta hor ekipo redaktorak esaten dugu, galtzen diren gauza bere importanteak direa poren inguruan, ez bada onartzen. Orduan, por ahora, retiratzen du. Beste barik, laugarren puntura bazen gara. Gu zerbait esateko puntu honen inguruan, egite aukera daukagu, no? Hombre, erretiratzen badugu, suposatzen da... Bukaeran dugu. Bukaeran dago posibilidad zerbaiteko gara. Bueno, jarraituko dugu, laugarren puntu ordenantza fiskalak 2005 urterako. Kopiak bidali. IPC goko dugula, 2,3, IPC ordenantza tasa ezberdinetan, eta diktamen bat dagoela. Orduan, diktamenaren aspektu nagusienak iragarri ditu. Está igual nada. Bueno, ya ordenantza fiskalak eta KPI-agaz, IPC-agaz 2002,3 igotzea, hori da proposamena 2025an tasak 2,3 igotzea. Orduan, hau diktaminatu zen eta aldeko botoak bildu bi, GTI 3 eta EAJ 3, orduan diktamena aldekoa. Orduan, akordio proposamena hau ipintzen dugu plenora bozkatzeko, bale? Bildukoak? Bildu bai, GTI? Bai. EAJ? Bai. Orduan, hasierako onartuta, bidaliko dugu iragarkia boletinera, Bizkaiko boletinera, informazio publikoa egon dadin, eta informazio publikoa dagoenean erreklamaziorik ez badago,
behin betikotzat onartuta emango da, oin hasierako onartu duzuna, bale? Listo. Bosgarren puntua, animalia biltzeko zerbitzu publikoa emategatiko tasak arautzen dituen ordenantzaren aldaketa egitea. Bueno, eskerreko arazo pilo bat, azkenengo txakurren kinkokan enpresari montadeko txegun funtzionamentuaz eta entzuten dugu zorti gauzak bi aldiz kobratzen da bezala gauza batzuk, ezagitzer, ondik garren begiratzen gabiltza, baina hau ordainketaren aldaketa egiteko asma ondoz, ezagit, exactamente zer dan. Bueno, hau bere garaian onartu zen. Onartu zen txakurra biltzagatik eta katua biltzagatik jabei tasa kobratea. Kinkokanek, gure txakurrak eta katua biltzen dituen zerbitzu hori egiten duenean, diru kopuru batzuk kobratu behar direz, eta jabei jasoketa edo diru horren zati bat kobrateko ordenantza bat onartu zen, lehizu diren garaian, eta orain eguneratu egiten dugu tasak, ez? Eta hor deko zuez, proposamena diktamenera eraman zen komisinora, diktaminatu zenean, aldeko botoak hauek izan ziren, Bildu 2, GTI 3 eta EAJ 3. Orduan, diktamena aldekoa. Orduan, kontzeptu honengatik tasa direnez ezin dugu kinkokanen kobratzen duen eguneko kobratu, baina eguneratu eta handitu egin dira kopuruak, eta hori da proposamena. Diktaminatu zena, diktamena hau batez onartu zenuten, eta akordio proposamen behar bera, ipintzen dugu hemen mahai gainean onartzen. Bildukoak, GTI-koak, eta EAJ-koak. Bau ere hasierako onartuta, informazio publikoa Bizkaiko aldizkari ofizialera bidaliko dugu iragarkian, jendaurrean dagoen moduan momentuan. Ez badago inolako erreklamaziorik, definitiboki onartutzat emango da, orain hasierako onartu duzuena, bai? Bueno, zen puntue, elkarteen diru laguntza ordenantzaren aldaketa. Hori urtero moten diren zena, hor euskera aholkularitzak eskatu duzku hor incidentzia horbet egiteko, eta bueno, ipiniko dugu hori zer kompensazio bat edo euskera erabiltzen dena jenteri eta baliotasun bat emango dako aurkezterakoan diru laguntza eskakizu. Baina puntuak egon egingo ditugu euskeran erabilera sustatzeko gehiago. Hori izan, 10 artikulu berri bat ipintzea. Badakizu hemen egon zaren emako teknikaria, proposamena egin zuen komisioan, badakizu ezendan txertatu nahi den artikuluaren edukia, hor dago diktamenean jasota, eta batez ere euskararen erabilera bermatzen du, eta kasu batzuetan euskara gailentzen du erderarekiko. Orduan, hau diktaminatu zen baita ere, eta hau izan zen diktaminaren emaitza, aldeko botoak Bildu 1, GTI 3 eta EAJ 3, orduan diktamen aldekoa, bozketa gai ipintzen dugu, akordio proposamena da ordenantza hau aldatzea eta 10. artikulu hau sartzea, eta hori da akordio proposamena. Orduan bozkatzen dugu, Bildu mesedez? Bai, baina badaukagu zer esan honen gainean eta da horren erabilera kontrola. Baina hori da, berdintasunaren kontrola, elkarteetan kontrola eramatea, adibidez,
gurekin harremanetan jartzen direnean harremanetan, bere euskeraz egiten duten, edo euskeraz... Zuzenean puntuaketa bat esatzen zaion, zera gaioa da. Horre jarrepen bat inbarko da. Bai, baina hor, iristideak bat dauz, Alberto, eta hori da, burbet, imaginatu, 5 puntu igotzea, gero, jarraipena badakigu ez dela oso, aldogun menean egiten da. Hori, adibidez hitz egiten badu, kalean ikusten bazara, edo elkartea eskatzen badizu batzar bat zurekin egiteko, batzutan erderaz bakarrik bidaltzen digute, eta beste batzutan euskera. Kontrola, nik uste dut aldatzen esan nik ulertu duzutena da... Puntuaketa ziren bilera baten egiten da. Bai, hori bera kontrola, baina askotan ere ez dugu elkarte horren eguneroko funtzionamendua behartutik esan dutzen. Eta karo, beti oinarritzen gara, eurek, elkarteek ezagutako planintzan eta memoriatan. Zein neurriraino hori betetzen den gauza batzuetan gauza da. Baina beste batzuetan, ia implementatuko den kontrol hori garrantzia handiago emango zaiolako ataloani, edo berdin ez, a ber, implementatzen badugu da euskerari garrantzia eman nahi dugulako, euskeraren erabilerari, baina... Zaian igual beste herri batzuetan igual badaudelako mekanismoak aktibatzea. Adibide bezala, kirol elkarte batean, umeekin harremanetan dauden... Badaukagu orain... Zelan bermatu daiteke, euskara gutzean ari direla ume horiekin kirol horretan. Gu orain adibidez sartuko gara elkarte, batez ere kirol elkarteekin, uemak eskaintzen dugu entrenatzaileekin eta kurtso bat egiteko euskeraz, eta horretan ari gara ere. Berarekin kudeatzen, alarmez geratzen garen, guk ariketa, aldogun bitartean saiatuko gara hori bultzatzen. Itxaso mesedez, bai. Gauza, Alberto mesedez balorazioa bozketa, ostean. Bale. Lehenengo bozketa eta gero balorazioa. Bai. Ez. Galetuko ditugu udal batzarkideei, baina gero balorazioa. Bilduk baietz esaten du, Bai. eta bere zalantza da. Bai, ez dut zalantzaz... Mekanismo kontrolak implementatu. Alberto, ez dut zalantzan ipintzen, bakarrik dinot, baitu dezala nik bosketa GTI-rekin eta EAJ-rekin eta gero balorazioekin koordinazioa apur bat ez egitzeko. Bale, GTI-koak, ez? Bosketa eta EAJ-koak. EAJ-ak ere bai, baina balorazio bat egin gura dugu menganean, bera, ez dakit bilduri mondean otziten berdea lehenengo balorazioa horrek egiteko, edo ginak egiten Nik uste dira, ogarra egin dutela, ez? Nola egin bardien dauzak, ez? Bale, gure aldetik, EAJ-aren aldetik, beti ere, betiko moduan euskeraren alde gauz, eta, euskera bultzatzen duen guztiaren hori guztiarekin batera ondo, eta horrela. Baina, komisioan komentazan moduen, beti ere, gai hau ulertzen dugu elkarte guztiekin partekatu dela, eureke ondo ikusi da dela eta ados dauzela. Gurea baietza da, baina beti be, elkarte guztiak honen barri daukela jakinde eta ados dauzela. Besterik ez badako, ipiniko dugu hasierako onartzen dugu aldaketa, txertatuko dugu artikulu berri hori. Eta bidaliko dugu ordenantza aldaketa guztielez, Bizkaiko aldizkari ofizialera, iragarkia informazio publiko moten, 30 lan egunez, jendaurrean egon dadin informazioa, jendaurrean informazio publikoan dagoen epean reklamaziorik ez badago, definitiboki onartutzat emango da aldaketa, bale? Barkatu gozatzu akorein, nintzen aipamenaren ildotik zalantza bat guratu zait. Diru laguntzak eskuratzeko ez da zaio inolako elkarteri behartzen euskara erabiltzen, ez da? Meritua dira, puntuak dira. Testua da, Alberto, zuek gogorra onartu duzuena. Eta testu horrek bete behar eta eskubide eta obligazioa dituzte. Diru laguntzak eskuratzeko elkartek ez daukaten inolako obligazioak euskara erabiltzeko. Puntu gutxiago izango dute, gainontzeko elkartek baina. Baina obligazioak ez, orduan ez gara urratzen, holakoekin inoren eskubiderik ez enolako goztik. Testuak testuaren edukia horrezatzen du. Tematu gardela, kartelak euskaraz eta arderaz. Hori baloratuko dago.
ez dela derrigor, ez baloratuko dela. Bai, baloratzen du ditu. Baloratzeko ekintza horiek baloratuko direla. Lehenengo puntuan, horaz eta gainotzekoak euskaraz egitekoak. Unik obligazioak bat moduan. Baina, Alberto esaten dagoena eta arrazoia du guk elkarteari diru laguntzak emateko adibidez. Gatikan egon alda, elkarte bat erdeldu da. Guk ez dugu behartzen elkartei euskeraz hitz egin behar dutenik. Guk bai, dekogu irizpide batzuk, non betetzen baditu, hori gehitu egiten die puntuazioa diru laguntza hartzeko edo ez. Baina ez dago ofizialtasun bat esateko Gatikako elkartea izan nahi baduzu, euskeraz mintzatu behar zara edo euskera erabili behar duzu, hori da, hori zauz esaten, ez da, Alberto? Ni puntuaketan ez nazak, baina nik irakurriko dut proposamenaren lehenengo 5 paragrafo, talkual. Gatikako udalaren gandik, diru laguntzaren bat jasotzen duten elkarte eta entitate fisiko nahiz juridikoek bere jardun subentzionatuetan argitaratzen dituzten iragarki, ohar eta gainontzekoak euskeraz egingo dira. Orokorrean danontzat. Bi hizkuntzetan eginez gero, euskarari lehentasuna emango zaio bai espaziala eta bai tipografikoa. Jakin dezagun ondo zer onartzen dugu. Lehentasuna emango zaio, baina ez da behar, baina Iker, hori ulertu aldozu ez dala beharrezkoa euskaraz erabiltzea. Nik ez dut ulertu behar, hori da proposamena sartu behar dena plenora. Hori da proposamena ditaminatu dena eta hori da proposamena plenora doiena. Nik testu hau ez dut proposatu. Hau ditaminatu egin eta ona ekarri da onartzeko. Argi eta garbi esaten du ez, irakurri dodana ez. Orduan zer onartzen du? Eta lehenengo 5 paragrafoa bakarrik irakurri. Zaten mesedez, irakur dezagun zer onartzen dugun. Edo aldatu dezagun proposamenak edo dena lapar. Baina hori, bili, ez da. Hau zera proposamen. Ulertu hori deko amentzeu zer? Zer dugu? Ulertu. Orduan ontzat ematen ditugu, bale? Bai. Zertatuta, informazio publikoa, reklamazio honi badago, baztertuko dira. Reklamazio horik ez badago, definitiboa da, eta indarrean sartzen denean hau ete, barda? Exactamente. Venga, hurrengo puntua. Zazpigarren puntua, hemen administrazio publikoaren euskal institutuaren IBAP, eta Gatikako udalen arteko hizkuntza prestakuntza eta normalizazioaren arloan izenpetzeko lankidetza hitzarmena onartzea labadagokio, eta ez dakit kopia hartu duzun danok, eta baita ere alkateari boterea emateko hori sinatzeko da, ez dakit begira duzuen zein dan konbenioa. Hau, da duzuen, zabekatu denuen hitzarmenean, ditamenean, por cierto, galdera egin dut eta bai, Alberto, bi aukera hori esartzen dira. Zuk esan zenuen bezala, bai, klaseak, bai, hori da fitxak. Osa, aukera guztiak jasotzen. Orduan, hemen ere, horrek albidetzen du udal langileak hizkuntza eskakizunak idaztatzeko, IBAPen ikastaroak hartzeko markoa, hitzarmen markoa da, hori udal langile aukera emateko. Eta hemen, baita ere ditamena egon zen, eta hau batez onartu zen, bildu bi, GTI-3 eta JI-3 ditamen aldekoa. Orduan proposatzen den, akordio proposamena da, hitzarmena onartzea, hitzarmenaren edukia onartzea, eta alkateari botereak emotea hitzarmena udalaren izenan sinatzeko, bale? Orduan, akordio hau bozketa gai ipiniko dugu, bilduko mesedez, GTI-koak bai, eta EAJ-koak. Bai. EAJ-koak. Orduan, hitzarmena onartuta eta alkateak sinatuko dugu hitzarmena. Beste bari 8. puntua. Gatikako udaleko iruzurraren aurkako plana onartzea. Komentatu dugu zein da hori plana, eta dokumentazioa jasota bere. Beste bari bozkatu? Hori da, komisionean komentatu genuen, jakin badakizue diru laguntza batzuekin erlazionatuta dagoela iruzurraren aurkako plana onartzea, eta
hau ere sartu genuen, eta diktamen bat eta egon zen. Eta ere diktamen bat egon zen hori onatzea, Bildu 2 boto, GTI 3 botoak eta EAJ 3 botoak diktamen aldekoa izan zen. Orduan, akordio proposamena da plan hau onartzea. Orduan, bozketara ipintzen dugu akordio proposamen hau. Bildukoak bai, GTIkoak bai, EAJ. Orduan, hau bat ez onartzen da. Plan hau, iruzurraren aurkako plan hau, eta honek ahalbidetuko ditu diru laguntza batzuk eskatzen. Venga, gorriko puntua, antako. Hori azarrago eta osteko lehen adierazpena. Besterik ez dago, ezare hori. Eudenen adierazpena ipin izan azarrago eta osteko. Komisioan, hemen ere diktaminatu zen azarroaren 25 adierazpen hau. Eta diktamena ere tokatuko du, baina hau bat ez onartu zen. Hau bat ez onartu. Baina, irakurko, edozu irakurtza, baina esan genuen bere. Euderen adierazpena da. Euderen adierazpena. Zein modu oso. Badeko zu, ez da, dana. Edozu irakurtza. Baina, azaroaren 25ko adierazpena. Emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela eta azaroaren 25 emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela eta udalok gaitzespen irmoa adierazten dugu indarkeria matxistaren adierazten guztien aurrean. Eta beste erakunde batzuekin mugimendu feministarekin eta gizarte osoarekin moduko koordinatuan lan egiten jarraitzeko konpromisoa berrazten dugu. Aurten, arreta jarri nahi dugu emakumeen aurkako indarkeria matxistaren diskurtso ukatzaileetan ultraeskuinak aurrera egiteko Europako eta munduko testu inguru batek bultzatuta jaiotzen baitira. Emakumeen eskubideetan izandako aurrerapen aurreko erreakzio horrek emakumeen eta haien inguruaren aurkako indarkeria ezerestu egiten du. Eta oraindik haratago doa. Bere aldaketen biktimak gizonak direlako ustea sustatuz. Laguntasunari eta indarkeria matxistari dagokionez. Botako estezu mesedez bera hau. Ez da bezala. Ni gauza gara, egiten ditut ni ordenagailu da. Naiz eta gero eta sentsibilizazio eta kontzientzia kolektibo handiagoa egon emakumeen aurkako indarkeriarik gabeko gizartearen alde, bai esparru legalean eta politikoan, bai sozialean, gaur egungo joera neomatxista hasten ari da. Batez ere, mutil eta gizon gazteengan eta adin ertainekoetan eta eremu digitalean, bereziki. Manospera deitu zaion eremuan, mezu misogino eta berdintasunaren aurkako mezu ugari daude. Ondorioz, indarkeriak ez duela generorik asmakizun ideologikoa dela eta berdintasun politikak urrunera iritsi direla bezalako mezuak jasotzen ari dira izatera. Diskurtso horien aurrean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren datuek gogorarazten digute, gure gizarteak egiturazko arazo bat duela.
emakumeen eta gizonen arteko desberdintasunean oinarritzen dena. Negazionismoa arazo globala da, eta nazio batuek ere alarma piztu dute berdintasunaren aurkako mehatxu gero eta handiagoez eta misoginiaren normalizazioaz ohartarazteko batik bat hedabide digitaletan. Hori guztia hartuta, ordenagailua berriztu behar dugula. Hainbazko egiten duen. Hori guztia kontuan hartuta, Gatikako udalean emakumeen aurkako indarkeria esereztu nahi duen edozein diskurtsoren aurka agertzen gara, eta honako konpromiso hauek hartzen ditugu. Gure herrian, euste horma kolektiboa aktibatzea, emakumeen aurkako indarkeria ukatzen edo eta eserezten duen edozein erreakzio matxistaren aurrean, tokiko eragile guztiekin lan eginez, mezu ukatzaileak indargabetzeko eta tokiko bizitzan barneratzeko eta halakoak sortuz. Partaidetza mailak, zurrumurru misoginoei eta mezu ukatzaileei aurre egiteko tokiko sareak, komunikazio bateratuak, erantzun publiko eta kolektiboko protokoloak. Gazteei zuzendutako sentsibilizazio neurriak hartzea, batez ere mutilei zuzendutakoak. Egunero jasotzen dituzten mezu misoginoak, emakumeen aurkako mezu bortitzak eta berdintasunaren aurkakoak desaktibatzeko batik bat bitarteko digitalen bidez. Gune formal eta informaletan, eskola komunitateari zuzendutako hezkuntza eta prestakuntza prozesuak indartzea, indarkeria matxistaren aurrean mezu eta jarrera ukatzaile horiei aurre egiteko eta desaktibatzeko. Hezkuntza sailarekin hitz egiteko bideak erabiltzea, eskola kurrikulumean jarrera ukatzaileetan eta jarrera matxisten normalizazioan esku hartzea indartzeko, berdin sareatik eta beste sareetatik ere udalerriek sarean ekiteko aukera indartzea, negazionismoari aktiboki aurre egiteko eta udalerriek indarkeria matxistaren aurka kolektiboki borrokatzeko egiten duten apustua berrezteko. Era berean, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko, nazioarteko eguna dela eta hainbat herritan antolatuko diren ekitaldietan parte hartzera animatu nahi ditugu herritarrak emakumeen aurkako indarkeria matxista mota guztien aurrean, gaitzespena modu aktiboan adierazteko, horien negazionismoa eta ezestea barne. Hori da, adierazten. Diktamen bat egon zen eta hau batez onartu zen, hemengo guztiak egote eskatu zen duten. Proposamena da, udalen testu honi, Gatikako udala ipini dugu, ipini gauzen lekuan, atxikimendua motean. Orduan bildu bat, GTIkoak alde eta eajkoak. Orduan atxikimendua udalen testu. Gorkuz, pasako gara, 10. puntura, eskaerak eta galderak. Zunean, lehenengo konsejalak eta gero publikoak norbaitek zertzen duzan buru dugu ere, posibilidade. Amaitzen denean. Pleno baitzen. Eskaerak eta galderak. Akoaren inguruan zerbait adierazi nahiko. Azkenengo hiru azkenetan Oker Espainiako mahai gainean izan diren gai izan da. Gaurko behin-behineko hasierako onarpena ematea honi, ez da lan izan, ongi etorri, hartutako erabakia, momentuz. Eta bai aputxo bat deskolokatu gaitu erreferendum hitza aipatu izan. Eta galdera badaukagu, ia
Proposatzean, pentsatu. Bai, horretarako, zein terminotan, eta lotesle izango da, eta hori hizkuntzatu dagoen. Zegoera ulergaitza, eutanasia iruditzen zaigu. Azken hori atzorretan, eta osoko bilkurako gaia izan da. Oso larri iruditzen zaigu hirigintza-planarekin gertatu da hemen eta gertatzen ari da. Eta bigarren aldia mai honetan hirigintza-planari bidea eman nahi zaiola eta bigarren aldia bertan bera geratzen da. Orduan gu baitugu zenbait galdera erantzuteko aukera daukazuen. Eta lehenengo galdera da, ia gobernu taldeak zergaitik ez duen parte hartze prozesu bat egin nahi. Hori zure galdera, Bai. nik neure ari zenoten inean egin dut. Parte hartze prozesua, edo hasi dut, eta egonaz jende bat, eta Hasi edo egin duzu edo ez da gauza bera. Hasi bada parte hartze prozesu bat eta gaur apoari bidea eman nahi bazitzaion, Zeuk azaltzen dudana, nik azalduko dut. isiliko gonaz, zu horretarako azaltzeko zeurea eta zeure... azalduko dugu, baina guk galdera batzu baditugu eta ia erantzuteko aukera daukazu. Investidura akordioan, hau da, zuri alkate egiten zaituen gurekin adostutako akordioan apoaren inguruan zerbait agertzen da? Nik ez dut plenoan hitzik egingo gure barne hori bestabatzeri dagokio. Jartzen du, apoa beraztertu eta benetako parte hartzea sustatu. Hau, egin gabe dago, argi eta garbi. Hurrengo galdera, GT eta Bilduk egindako elkarlanari esker eta horren ondorioz parte hartze prozesu bat diseinatu genuen gure eztabaidekin, gure bronkekin, haserrekin eta hainbat bilera ostean parte hartze prozesu bat garatu genuen. Ez dut uste hori plenoko asuntu da? Bai, garatu zen. Bai, bueno, zuetzako ze importantea gu herritarron ordezkaria gara eta orduan herriari begira egiten dugu gure jarduna, argi eta garbi. Eta orduan, hona etortzen garenean, gure burua ordezkatu baino, orduan argi hitz egin, orduan erantzun. Herritarron ordezkari hauekin, zu herritarren ordezkari bezala hau adostuta daukazu gurekin? Nik erantzungo dizut bai, eta hemen badaude zenbait pertsona foro horretan parte hartu dutena, zenbait. Bete da? Ez. Orduan, oso bitxia iruditzen zaigu, hasteko, alarma sortu da aipatzea, iruditzen zaigu larria, oso larria. Alarma ez da sortu, alarma sortu duzu. Gero aipatzen da, galdetegi bat planteatuko dela herriari begira, gu beti izango gara herriaren parte hartzea bultzatzeko aldekoa, baina gero ikusten da, parte hartze prozesu bat martxan jartzeko aukera dagoenean, naiz eta sinatuta eduki, naiz eta adostuta egon, ez zara kapaz izan aurrera eramateko. Gero badago beste asko kezkatzen gaituen beste kontu bada, eta da, apo gabe, edo apoa berriztu gabe, daramatzagu, atera kontuak. Hogeita 6. Hau diktaminatu da, ezoiko batzorde batean. Ezoiko batzordea printzipioz, zerbait harin o EPA gortzen dalako eta udalak sartu behar durako zenbait idatzi o prozedura harindu behar denean. Hogeita zakizen bat urte apo berri bagabe eta hau planteatu da ezoiko batzorde batean. Baina ez hori bakarrik, ezoiko batzorde batean diktaminatzeaz gain, ezoiko osoko bilkura batera ekarri da, honeri bidea ematen. Gure galdera, zergatik dago hainbesteko presa eta korrikari hiltzeko nahi hori. Non adostuta dagoen parte hartze prozesu bat, ez da egin, eta ezoiko osoko bilkuran bidea eman nahi zaion. Zergatik hainbesteko presa.
badakizu zergatik, baina... Ez, zintzotasunez. Eta mundu guztia dakit Bai, zergatik. pues, Horre fase guztiak eginda dago. Horre fase guztiak eginda dago. Eta ez nire garaian, ez badaz arteko garaian. Parte hartze prozesuaz. Eta horren bakarrik aldaketa txiki bat egonda. Parte hartzeko prozesu guztiaz, eta informe guztik hemen dago. Egin dago. Ez que hori beharrezkoa da. Bai, eskoa. Hau egin da. Bakarri da, bai, edo ez. Zuk ez da izu. Zeuk ez ez bada izu zertarako galdera. Irakurriko dut, menaretan badaude, jakingo dute hilabeteran, editu zaien beraien etxera galdetek iri. Idazkariak esango du hori. Nik irakurriko Betezu bada edo ez bada. Lau fasetan zehazten. Izuzkori ulertu dio galdera. Segi. Bai, lau fasetan planteatzen da parte hartze prozesua da. Lehenengo parte hartze fasean, lehenengo puntua da, azaldu herritarrei parte hartze prozesu bat egongo dela esku horri baten bitartez. Hau, ez da egin. Norbait jaso du esku horriren bat beraien etxean azaltzen parte hartze prozesu bat egongo dela lau fasetan eta zein izango da parte hartze prozesuaren helburua? Bueno, sentitzen da. Ez bada egin, ez da egin. Hori horrela izango da. Orduan galdera da, zergatik hainbeste joko premia, apo aurrera ateratzeko, ezoiko osoko bilkura baten. Ikusi, ez dago pensari inola. Hemen gertatuan oso larria da. Jendea ez bada tortzen ona protestatzen, apoari bidea ematen zaio hemen. Eta oso larria da. Horregatik esaten dut, nik pentsatzen dudalako esaten dut. Nik pentsatzen dut, ezer ez egitea asko txarro da, eta hori da zure kasua. Hau idazkariari galdera bat, gaur zenbat aurreko oizolko batzordetik ekarritako zenbat diktamen onartu dira gaurkoan. Eta boskak berretze dira, zenbatean. Denak. Kendu dala gaio denetik. Baina gaurko aforako diktamena be, baren osarraen, Aurrera ateratzeko asmoarekin. Aurreko ateratzeko asmoarekin. Horretarako egiten dira, Bai. Pasan asteko ezoiko batzordean, alkateak berak apoari bidea ematean erabaki zenean eta diktaminatu zenean, baina jarri zuen adierazpen bat. Pero atzera bota zuena, baina asmoa zen apoari bidea eman bere horretan, hau da, parte hartze faserik gabe, herritarrekin kontatu gabe, baina paraleloki udalak tresna batzuk eduki, apo horren gainean kontrol bat egiteko, olako zerbait. Kompromiso bat, kontrol bat egiteko. Vale, orduan, gure galdera da, eta puntu bakarra irakurriko dut. Apoa bere horretan onartzen bada, gaur mahai gainean jarrian bezala onartzen bada, zelan egingo da, apo hauen onartzearen ondorioz sortu alditugun etxe bizitza, eraiketa, espektatibak kontrolatuak izatea, gatikako herriak behar izanen arabera eta inolare espekulatzaileen menpe eta desorekaren menpe. Ze mekanismo eduko ditu udalak, apoa gaur aurkeztuan bezala, bere horretan bidea ematen bazen. Alik eta aldo zuzena. Eta espaduko zu kontrolatzen zein urdu, ez egin ezerre? Bai, parte hartze fase bat, herriarekin kontatu, ia ze behar izan dauden. Baina beti okiko duzu diputazioak... Bai, zelan kontrolatuko du galak? Espekulatzaileen zerak, ez badago, planteatzen diren eraikitzeko lurzaiak pribatuak badira. Pribatuak beti dira. Ez dago zuzerosten pribatu dira. Ez que udalenak ez badira? Udal honek ez da beti inoiz lurzurik ere Bai, badeko, baina diputazioak berak kendu zuen hori kalifikaziotik esanez, reserva berdala, ekologiko, ez dakiz no. Hor dago informea. Udalak ez du inoiz urki hemen lurzurik eraikigarria edo bertan eraikitzeko modukoa nolabait permuta edo aldaketa baten bitartez galdu izan duena? Komentatzen zauzen, baina ez kasua igual nik ez dakit. Agian oker gabe.
beste galdera bat. Ez da gizein da, galdera Hemen gaztasun bat, hemen aurreko batzorde informatiboetan Gazta-Asanbladako ordezkari batek bere kezka, ardura, zalantza haserreari hasi zuen, oso argi, eta guk galdera iruditu zitzaigun, galdera erantzun gabe geratu zala, eta guk hona ekarri nahi du galdera. Eta zergatik esan zenien Gazta-Asanbladako ordezkari, orain dela asti gutxi batzuk, apoari ez zitzaiola bidea emango epe ertainera. Ertzaina hori izan zen duda baina horrela, ez gogoratu duten hori. Esan gurote idea zen luzatzea, hori, pritzaren gora bera, nik pritzarik ez dekot, baina Prisa bada prisa batzu, azpiegituran asuntua hor prisa da, eskolaren asuntua prisa da. Prisa, ezoiko osoko bilkuran aurkeztea, ematen du hola harina ateratzeko behar hori. Ematen du. Nik hola nena esango, bueno, raska eskeron beti topatzen da. Galdetegi bat dago martxan, ez da? Ona udaletxera torri bat. Ez dakit, zeia txartu indado baino lehen. Unik galdera da, galdetegi bat dago martxan? Badago ez dago? Badago. Aurretik egin Erantzunik jaso du baina txartu indado. Ez, erantzunik jaso du galdetegi horrek? Ez dakit. Horren kontrola noten eman dago. Nego Ez dakit, horren kontrola galdera bat da, horren kontrola noten eman dago. Internetetik eta dere badago. Langileak Ona etorri behar dira. Baina lehenengo dirialdian ona etorri behar zan dira. Ia baten batek bete duen, ez duen bete, hori galdetu nahi genuen. Eta horretan, egin daitezken ekarpenak, lekurik izango dutenakoan, ez duten izango lekurik. Horrela bada, lekua izango badute zenolako mekanismo ziurtatuko da lekua izateko, nor izango da arduraduna apora eramaten proposamen horiek, horiek ere zintzilik gauzen gauzak dira. Prozesu partatzen duten aztarra bat talde batek egin behar du. Lehen bere eskatu ziren tasatu gehiago egitea, egin genuen aldaketa, ordainduaken aldaketa hori egitea, zuen eskakizunen erantzunez, eta hola jarraitzen du, eta hori garren gehiago izango dira, egunero dire gauza barri. Galdetekitako erantzunak grupo redaktoreak hartuko ditu eta alkoan izartak. Claro. Eta zelan da posible ona ekarri osoko bilkura honetara ekarri apoari bidea ematea, oraindik erantzunak emateko epea bukatu ez denean. Ze ekipo redaktoreari eman zitzaion oraindik jaso gabe. Ni beti ulertu dut gauza bat dela aite zera eta beste gauza bat da apoaren tramitazioa. Baina inguruko galdetik da. Baina apoa edo hori edo ez dago hori. Bueno, zu badakizu antza beste era beran bat hori egiteko, baina hemen ez duzu inoz planteatu, desde luego. Osea, que kontestu zuzko, ia zelan egiten da. ez, guk herriarekin Ni bere bai, ez ni ez, zuta jazulako. Ez, ikusi dudalako, hemen, hainbatetan. Ez du gure personalizatuko zek, Zure esku. bere gure dut. Eta pare gauza teknikoak izan dira. Baiez, sartuko naz. Ez da gino galdetu den, zuzko esan duzu erredatorean inguruan, nik uste dut erredatorea kontratu legaren bitartez, kontratu txiki bitartez, ia margena ja agortuta dagoela. Osea, beste alternatiba bat bilatu dago da. Segungo erredatoreagaz, kontratu txikia agortuta dago. Osea, aldaketa ezberdina sartu dira. Igezko 2028 gauzak aldatu direz, eta kobratu digo, eta ingurunen aztaketa aldatu eginda, eta 15.000 euroko limite hori agortu da. Eta horrek ez, Bai, orduan beste aukera bat edo beste ekipo redaktore bat aztertu da. Hori alde batetik, eta gero beste gauza. Nira ja kanak ditut eta urte asko daramate ayuntamiento honetan 3 pertsona daude, abenduaren, simplemente reflexio bat egingo dut, abenduaren 30ean 10 urte beteko dira, azpiegiturak erakundearekin hitzarmen bat sinatu zela,
hitzarmen bat sinatu zela, eta 15 urteko epealdia dauka, eta eragin batzuk ditu. Zimaz, nik ez naz teknikoa, nik ez dut inoiz bozkatuko hau, baina hemen jendea dago, 10 urte igaro direz, orduan zeuden zinegotziak, hemen 2 zinegotzi daude, abenduaren 30 horretan egon zirenak, eta nik egon nintzen idazkari moduan, azpigiturak erakundearekin hitzarmen bat sinatu zen, aldaketa bat egon zen, eskolarena, 2017. Lehizuri alkateza zela, baina eskola onartu zen, baina atzeko partea esan orain dagoen moduan onartu. Orain dagoen moduan onartu, bezik eta eremu guztia, mesaren eremu guztia, sistema general moduan onartu egin zen. Eta dinot, orain badakizue zer dagoen, eskolaren atzean badakizue zer dagoen, aurrikusita kanerokotan. Bakarri dinot, zenik azken finean tekniko bat, sin más. Baina hor, azpiegiturarekin konpromiso batzuk daude, eta azpiegiturarekin konpromiso horiek ez badira betetzen, orduan zehazten diren eraginak eta ondorioak aurrikusi beharko dira, sin más. Bueno, zuk horrekin azaltzen duzuna da, epe batzuk agortu behar direlako, kontratu bat agortzen delako, zan nahi duzu, hor egongo dela, ahalegin ekonomiko bat marko dela, beste kontratazio bat egiteko. Hori kontratuari dago. Orduan, aukera da, edo herriak ari dau parte hartu nahi duela. Orduan, planteatzen dena da, aurrera aterako dugu, herriak nahi ez duen apo bat, beste kontratazio bat egin behar dalako. Nik esan dut, agortuta dagoela, egongo, gorko, redaktorearekin. Horretik dinot, beste aukera bat, beste alternatiba bat, beste ekipo redaktore bat, edo beste batekin egin behar dela. Aukera hori badago. Bai, dinot, arrutiatik. Eta azpigiturakena, hemen 10 urte zarrago behar gehienak, bueno, danok, baina badakigu zer onartu zen abenduaren 30an, 2014. Listo. Vale. Beste bi? Bai, bueno, ez da bizuk amaitu duzuen. Bale, bueno, EAJ-PNV-tik ere bai, ez da ja, entzak notu gauza asko esan duzu izela, egoera ikusten dugu sinestezina dana, oso tristea, uste dut nintzat, Vatikanetzat eta guretzat. Hemen egotea mai honetan berba egitea, akordio eta paktuetaz, bilduk alkate egiteko akordio batzuk, alkateak ez dago erantzungo, ez dakit hor transparentzia falta itzela ikusten dugu, ez dakit. Hori politika da. Bueno, hemen bakoitzak hitz egin dago, bere momentua eta hitz egin dago gure izan da, bueno, oso dute bai, hitz egin dugu, bale? Orduan, bueno, espero dugu, plan generalaren puntua, eguneko ordenetik ateratako erabaki hori, pasadan asteko komisioan bilduk alkateari leporatutakoa gaitik ez izatea. Hau da, alkate egiteko akordio paktu bat zala, EAJ-PNV-ek egindako APO plana ez aprobatea, ez onartzea, ez? Espero dugu egotea pentsaten Gatikako herria, eta ez paktu, bale? Eta, bueno, amaitzeko, bai esan, posten nahuela, hainbeste jente gazte ikustea hemen, ez da izeten normala, eta pentsaten dut importantea dela gazteak egotea, bai apoan eta herriko beste edozein gaietan. Orduan, bueno, EAJ-PNV-tik bebai eskua luzatu, bai gazte asanbladari edo beste edonori gugaz zerbait egotera, berba egitera, eta, bueno, Gatikeko herriaren onera pentsaten dut danok gure dugule. Orduan, bueno, aurrera egiteko, ez dakit, alkarrera joan behar garez, eta lehenengo plan bat ez badugu onartzen, argi dago ez dago ez bigaren ez hirugaren bat. Bueno, gure partetik hori reflexio hori eta benetan, bueno, tristea iruditzen zaigula egoera. Bueno, interpretatua sentitu gara, hori diskutuko paktuak eta nire galdera da IAJak publiko egin duen, guri eskainitako gobernatzeko akordioa.
hemen hau agertu da, eta zuen artean sari hori bata besteari botetan, orduan, guk hori esan dugu, komisioan hori esan zen, pakto bat zala, gure apua ez aprobatzea. Eskutuko hitza Esperientzia falta aipatu duzu, horregatik gure galdera da jaztu publiko egin duzuen Guri proposatu. oraintxe bertan bat-bateko bururatu zaigu gitu. Gainera, bai baina eskertzen dugu, bai posarria da, horren bestean dugu hitza, baina horretak gaitu jakizue. Urrengo osoko bilkuran, egingo dugu publiko, EAJak zer eskaini zigun. Etorri nila duzu entzutera, ongi etorri. Egin publiko dara, baina onartu zan zuen arteko paktua eta horregaitik emoten dau apo hori ez da onartuko. Orduan, hori da gure. Zuak Google-etak ere gure boska funtzionatzen jarri da. Lidergo falda ikutzea ikusten dugu gobernu talde honetan. Ez da Roma, horren osoko bilkuran, EAJak Bildu bizkainetakoaren gainean egin dugu. Antropositoren. Bueno, zeu zer gehiago hortik, bat Bueno,